Harrigarria ze ABC egunkari frankistan adibidez dator testua, non kondenatu egiten den Iñaki Etxaberen heriotza. Eta gero hurrengo egunean badakigu Marcelino Oreja, Espainiako gobernuko gizon garrantzitsu bat, etorri zela Arrasatera bere aita, esaten zuten, ez da izan dute lehenago, eta errekurri garaien. Eta nahi izan zuen kapazjarrera batea, doluminak ematera, Etxabetarrei. Marcelino Oreja. Gero, beak idatzi zuen artikulu bat, hau kondenatuz baitere, aldi Bizkairu egunera, diario Baskon atera zela uste dut, liburuan daude horrek jasoak. Eta hor ere kondenatzen zuen, eta kondena haien atzean dagoen mezua da, nolabait, Franco hiltzea dagoen ez, Espainiako estatuan ere daude bi bide kontrajarriak. Batzuek kontinuista dira eta nahi duten frankismoa jarraitzea forma aldatuz, eta beste nahi duten horrekin hauzi, eta bide berri bat hasi gero transizioa dituzutena eta gero demokrazia dituzutena. Horren tensio handia zeuden, Espainiak estatuan, eta Iñaki Etxaberen hilketaren aurran tensio horiek agerian jarri ziren. Prentsa, eta artikuluak eta etorri ziren, eta batzuk alde eta besteak ez, eta batzuk esaten zuten ezin etaren ekintzak ezin zirela onartu eta horien kontra jo behartzela. Metodo guztiak erabiliz, eta besteak zuten ez metodo legala bakarrik erabilia dira, eta tensio hori oso garbi ikusten da.